Bestela
zutare bati bezala. Ta pobre denik kantatu arte ez dira joango aparte. Iruñakoek postura hori genetikan baita karte. Basoa helduta edateko, ze temple eta ze arte. Jada basoa bihurtu zaie, euren gorputzaren parte. Eta basoak egiten die goiz-goizetik arrera. Ola unik biltzen dira barrara eta ondoren barrera. Ardo txuria, ardo gorria, edo zerbeza barnera. Ardoak bere kroketa behar